Slavenka Drakulic, kroaziar idazle eta kazetari bada, oso ezaguna, nazioarteko hedabideetan asko idazten duena. Berak asko idatzi du feminismoa, emakumeen gorputzaz eta baita Balkanetako gerraz ere. Fikziozko lanak idatzi ditu eta baita saiakera, kronika edo kazetaritzaren hildoko lanak ere. Eta kasu honetan, orain aurkeztu nahi dizuedan liburu hau, saiakera literariotzat har liteke. Zehazki, Balkanetako gerraren harira Hagako auzitegian epaitu zituzten gerra kriminalen nolabaiteko erretratu psikologikoa egiten du, baina betire estilo literario batean. Gogora ekartzen du nolabait ere Hannah Arendten Eichmann Jerusalemen liburua. Izan ere, haren gaizkiaren, utxaltasunaren kontzeptuaren hildotik, oso galdera interesgarriak planteatzen ditu indarkeriari buruz. Eta uste dute oso testu egokia aparta dela alde batetik, gerra kriminal haiek Balkanetako gerran egin zituzten krimen eta basakeria horien guztien berri izateko, baina baita, aipatu dudan gogoeta hori egiteko, indarkeriari buruzko gogoeta. Oso galdera interesgarriak dakartza indarkeriaren inguruan, esate baterako zer dagoen indarkeriaren atzean, zerk bultzatzen duen pertsona itxuraz arrunt bat indarkeriazko ekintzak egitera, indarkeria guregan dagoen, norbanakoarengan dagoen, ala goragoko zerbait ote den, alegia zerbait egiturazkoa edo sistemikoa. Orduan, uste dute olako gaioz gogoeta egiteko oso liburu egokia dela, eta berak gerra testu inguruan kokatu zuen bere gogoeta, baina gure gaur egungo gizarte honetan beste indarkeria testuinguru batzuk ere badira eta balio dezake liburuak edozein indarkeria motari buruz gogoeta egiteko.